Denok ezagutzen dugu Nicolas Txiki. Baina honen historia ez ezaguna. Murgildu nahi alduzu nirekin liburu honetan? Ba, goazen! Nicolas, 9-8 urteko mutiko alai dibertigarri eta bihurri bat da. Nicolas bere adineko mutil guztiak bezalaxe familia zoragarri bat dauka. Ama, berak dioen bezala, pastel zoragarri batzuk egiten ditu. Aita, bulego batean egiten du lan, eta oso berandu iristen da etxera. Eta, amona, oso jatorra dela esaten du Nicolas. Nicolasek ere lagun mordoska bat du, adibidez, Alcest, lagun ripontzia, Regor, aita aberatsa duena, eta Lotaire, bizikleta gustuko duena, eta leku guztietara berandu iristen dena. Nicolas gu guztiek bezala ikastolara joaten da, eta bertan bere ikaskide eta irakaslearekin hainbat istilutan sartzen da. Baina ez dugu ahaztu behar zer nolako dibertigarria den Nicolas, eta zer nolako momentu onak pasaraziko dizkigun. Horregatik Nicolas Txiki historia ez ezagun gehiago liburua irakurtzera animatzen zaituztet.